Lema nagusi da, elkartasunez presoak herrira, Euskal Herria askatasuna behar du. Lema oso horrek bi mezu uztartzeitu. Batetiken, urtero bezala bintzet, bai preso eta ieslaiei, euskal preso eta ieslai politikoei nahizago elkartasun bat adieraztie, behaiek sentiu daitezen herrien baitare, eta bestetiken, Euskal Herria askatasuna behar du, gehitu dio lema orokor horri, azkenien haidienak Madrilen Estatu Espainiarra epaiketa bat burutzen nahi da, Amnistia Aldeko Mugimenduen aurkakue, eta nahi da gehien bada, Amnistia Aldeko Mugimenduen aurkako epaiketa hori salatzie, auzipera hori behaiei babesa adiraztie, eta berrestie, oain arte Amnistia Aldeko Mugimendu egin duen lan guzti hori dana, bai estatuen injustizi guztie salatzie, eta preso eta ieslai danai elkartasun politiko eta ekonomikoa adiraztie, hori dana berrestie nahi deu egun hortan, ez? Bereziki egun hau berresteu antolatzi nahi deula, eta horrekin batea, gainetik pasau edo bintzet kondenau nahi gehitun mugimendu guzti hau danak, ilealizau nahi den hori dana egiten jarraituko deula esate dugu, ez? Euskal Herri mailan kalien isladatzeana, azkenin zigatan ikustea, eta hor, Estatu Espainiarrak eta bai Frantziarrake, asmau dituzte lege batzuk, erabiltze espetxe politika bat, asmau eta garaude bena, helburu batekin, bai euskal preso politiko eta euren senidiek, psikologioki eta fisioki suntzitzeko. Eta lege horietan oinarritzea azkenien, eta ondorio ez dela utzituenak, hainbat preso, euskal preso, bizitza guztirago zigorra ezartze jo, eta beste hainbati berriz, naiz da larriki gaixo egon, gaixotasun senda ezin euki, askatasune ukaoitezagoa, ez? Eta guzti hori dana, milaka, erritiken milaka eta milaka kilometrota, bai sakabanauta eta bai bakartuta, azkenin baituta daudela. Horren nahiko alarma gorrile ikuste dugu presuen egoera. Bereziki igual, azpeitiko presuei dagokionez, aipagarriena igual izango litzeke Juan Carlos Arruti Paterran egoerie, edo kasue, 19 urte betetzea dikue, kartzelan, errez esatea. Eta kontue da, 3 urtenak beteta, oain dela 4 urtetati dauzkela. Eta horrek esan nahi duna da, 4 urtetik kalini omerko lukela. Gu ikuste duna da, hori baitutua dela. Azkenien, behaien helburuela aldanik eta urte gehiena barrun mantentzi hau, Paterra. Eta Paterra bezala beste 130 preso. Eta hori, delitu jasangaitze eta onartezine iruditzea dela. Eta Garikoitzen kafeen kasuen berriz, ikuste dugu bakartuta daola, eta horrek suposatzen duanakin. Azkenien, behan moduluen, nahiz da espetxien, beste euskal preso politiko batzuk egon, behan moduluen euskal preso politiko bakarra dela, eta behan harremanak oso mugau ediela, ez? Ezin duela beste preso politikoin harremanik euki. Egitaragua urtengue, gehiago gutxio urtero antolatzean antzekue da, zentzu baten, ekimen desberdinez osautago egitaragua dalako. Helburu da azkenien herritar danak behaien konpromesu hori, ekimen desberdinetan, behai gehiena gustatzezagon ekimen hortan erakustie, edo ematie konpromesu hori. Eta orduan helburu da, aldanik eta herritar gehienana iristie, egun honen bidez. Bereziki garrantzile emate jo, azkenean, arratsalde hoxe iterritan burutukoan manifestazio horri, ikuste bulago gure nahi dalako egunin zehar hainbat ekimenetan parte hartu deben jende guzti hori dana bildukon ekimen zentrala izango alako manifestazio hori, ez? Eta hor irudikau berdelako, azkenien eguneko mezu hori ematie, eta parte hartu duen danak mezu hori danok batea emati, ez? Eta hortago ekimen hori izan litzeke garrantzitsuna.